zer esan finaleko bi klub hauetaz. Bueno, alde batetik, Irurtzungoak izenak bakarrik ikusita bi gauza ikus daiteke. Izen handiak alde batetik, eta bestetik edadean goixamarren daudenak. 31 urte dauzkate bi pelotarik, 27 beste batek eta 22 ez, holanok. Media altu xamarrekok, eta dira pelotari batzuk ibilbide luze bat eduki dutenak, batez ere Mikel Olazabalek eta Ongaik, azpetiken 4-5 urte pasata gero, beren pelota goze horrek eraman ditu Irurtzunen gelditzea eta Irurtzunen pelota sustatzen laguntzea. Nik esango nuke talde oso indartsu bat dela, eta guk komentatu izan dugu azkenengo partidu hauetan, batez ere Josu Bergerak atentzioa deitu digula. Profesional asko baino maila handigoa ematen ari da, bi eskukin ikaragarrizkoak ematen dizkio eta seguridade handia dauka. Hori destakatuko nuke. Bestalde, Zazpiturri, hemen Tolosaldean zer esan eta pelota munduan. Zazpiturria urte askotako ibilbide oparo bat dauka, eta filan honetan hasieran etzan kontatzen berarekin finalerako. Batez ere pelotari oso gazte dauzkalako, ez? Zazpiturrin gertatu da, Irribarria, Jokin Altuna, Eri Jaka, Xabi Tolosa, etapa horren ondoren nolabaiteko sakon batean sartu dela, baina sorpresiboki momentu honetan dauzkan pelotariak maila oso ona ematen ari dira. Bai Peru Labaka, Xabi Zubiria, eta batez ere beti gora etorri dira Eguiguren, eta Aizpuru ari da bere 19 urtekin maila oso sendoa ematen. Orduan daude ilusio berezi batekin, hori antzeman egite zaie, ez? Oso gazteak esaten duten bezala, zaharrenak 21 urte, eta Aizpuru gaztenak 19 urte. Horrek egiten du final polit bat espero litekela, espero dugu konpetitua izatea, eta azkenea arte ez erabakita ustea. Beraien ibilbidea, Irurtzun hasi zan 8 eta baina bigarren fasean, han Usansolo izan zuen lehenengo arerioa, gure Irurtzunek aurten esango nuke danak nahiko errez kanporatu ditula. Hasieratik ja favorito zen, finalerako, eta hori bere ibilbidean argi ikusi da. Usansolo kanporatu zuen, gero Zarramaga tokatu zitzaion, eta baita ere nahiko errez kanporatu zuen, eta ja final horrekotan Hernani. Hernani momentu Baju Xamarran errapatu du, eta hor ere errez pasadu. Zazpiturri, aseratik hasi behar izan zuen, nahiz eta paperetan bigarren fasean hasi zala esan, BB-etiken hasi da, behin ere txapelketa honetan ez duelako harrapatu momentu honetan, orain arte, eta lehenengo fase horretan Eple errenteriko taldea hemen Tolosan kanpoan utzi zuen, gero tokatu zaio Markina, Zumarraga Markina eliminatu zuen, eta gero Binapar alde batetik Erreka, hor suertearek txapelketa honetan importantea da, eta Errekan zeuden baja batzuk bineta pasaz dituen, ez?
eta gero buruz gain. Hor nik uste dut taktikoki salto honek ondo jokatu zuela eta lehenengo 2 puntuak aseguratzekin eliminatoria aurrera atera zuen. Txapelketa honetan hori importantea da, pelotarien momentua eta baita ere suertea askotan. Zatik, 3 partidutara lehenengo 2 irabazi ezkeo, kanporak eta irabazita dago. Hemen ikusten dituzute trofeoak eta txapelak eta gerrikoaz aparte, importantea da esatea, kluben alde antolatua izan den, Euskal Herriko kluben alde antolatua izan den txapelketa honen gauzarik deigarriena eta gutxitan esaten dena da daukan montante ekonomikoa. Txapeldunak 3.000 euro txapeldun klubak eramaten ditu eta bigarrenak 2.000. Uste dugu hori dela nolabait klubak aliziente bat eduki dezaten eta nik uste dut lortu dela aliziente hori edukitzea.